Egunon lagunok. Zan diate ongi funtzionatzen duela punteroa, orduan saiakera egin dut. Kontra dator. Bueno, Jasonek esan du. 2 urtez, egon gara lanean, 2021 hasi ginen premisa batetik, ezta? Nafarroa garaian gaur egun ez dago gehiengo soziopolitiko bat euskararen sustapenaren alde manifestatzen dena. Aldiz, azken inkesta soziolinguistikan jasotako datua okerrerak egin du, kasik 40% sustapenaren kontra posizionatzen da, 28 inguru ez alde ez kontra, eta alde erentxo bat kasurik onenean izan gara azken 20 urteetan. Iruditzen zaigu, ezinbestekoak ditugun neurri politikoak eskuratzeko, komenigarria eta berrezkoa dela lan bat egitea gaur egon ez dugun babes soziopolitiko hori lortzeko etorkizun batean, neurri horiek bozkatzera eramaten ditugunean aldeko boto nahikoa izan ditzagun, ezta? Horretan oinarrituta hasi ginen lanean, udaberritik dantzan dugu egitasmo hau partekatua da jada gobernuko hainbat kidekin, aukeratu genituen alderdiekin, sindikatuekin, euskalgintzako eragileekin, eta bueno, eta segituko dugu honetan, ezta? 14 lagunekin osatu genuen talde bat, talde anitza, euskalduna, baina saiatu ginen aniztasun ideologikoa eta bestelakoa bermatzea. Eta horrez gain, 2 urte hauetan egin ditugu hainbat kontraste, ezta? Bai euskaraz eta bai erderaz, osotara, 100 lagunekin partekatu dugu gure gogoeta, eta egin duguna da jaso, eta gero topagunearen galbaetik pasatu dokumento bat zertu, ezta? Ja topagunearen ardurapean. Hasi ginen diagnosia eta lan arloen antolaketa pizka bat lantzen, ezta? Eta, erabaki genuen ez genuela lan arlo guztiak ikutxu nahi. Batetik, eskubideen diskursoa eta eskubideen lanketa Nafarroan dagoeneko kontseiluak eramaten duelakoz, eta hori badago lan ardatz bat bidea duena, eta gero lan munduan ez genuen ikusten kapazitatea genuenik talde gisa ekarpen garrantzitsu bat egiteko. Orduan zentratu ginen gehiago identitateen talkan, gizarteen dauden jokaerak, eta hezkuntzaren inguruan ideia batzuk eta lantzen. Eta gero, hortik atea zaiguna, 14 kote hori, osatu genuenean, lehenik eta behin erabaki genuen, egin genuen lana, zertan egin nahi dugu lan eta zer da, gure helburua, ezta? Eta gure helburua zen, gaur egun gizarteratzen diren hildo diskursiboak, mezuak eta horiei beste batzuk ere gehitzea, ezta? Hildo diskursibo berriak, osagarriak eskaintzea, baita ere jardunbide egokien inguruko argudioak sortzea, errealitate soziolinguistikoan eragitea euskararen alde beti ere, euskara indarberritzeko benetako neurri eraginkorren inguruko konsensu soziopolitikoa lantzea, eta esasola diren edo urrun daudenak euskaren aldeko jarreretara hurbiltzea, ziaboga emateko argudioak ere eskainiz. Aliatuen sarea handitzea eta konplize berriak erakartzea. Barkatu. Aldiro da. Jasotako materiala bi lan ardatzetan edo bi segmentuetan ordenatu dugu. Bat, euskaltzaleen jokaeraz, euskaltzaleen praktikaz pizka gogoetatu nahi genuen, gogoeta horiek
partekatu nahi genituen beste horiekin eta hortik ikasi, zer egiten ari garen ongi, zerk balio digu jende kopuru batengan iristeko, zerk egin genezaken hobeto jende gehiago erakarri ahal izateko, eta bestetik hildo diskursiboak, bai? Orduan, jokaeretan eta, nik gaur bakarrik flashak botako ditut, 4 minututan botako ditut flash batzuk, jakizue dokumentuak baituela 15-16 bat hori zen gure helburuetako bat ere, ez egitea txosten mardul bat, baizikan argudiategi bat, ezta? Eta, oso gauza logikoak agertzen zitzaizkun, baina, gizarte ikuspegi zabalarekin jokatzea, begiratzea beti, hiztun komunitatearen behar horiek nola kokatzen ditugun, gizartean nola ulertarazten ditugun, eta nola lortzen dugu aldekotasuna, lehentasunak ongi aukeratzea, garbi eukita zeintzu diren helburuak, pentsatzea zeintzu diren estrategiak eta esan beharrekoak helburu horiei iristeko, aliatuak baino eman eta jaso printzipiotik. Ez bakarrik eskatzea, baizikan eskatzea eta ematea, ez da, non egin dezakegu bat. Gai gatazkatsuak lantzeko moduak eta jarrerak, horretan ikastea ikusten dugu badela interesgarria, eta gero nafar identitatearen irudi modernoa, inklusiboa, konplejua plazaratzea. Ezberdinen arteko zubiak, hizkuntzen arteko graduazioa ez egitea, euskal komunitatearen beharrak ongi argudiatzea. Arrazoiak ditugun horiek ongi argudiatu, besteek ongi ulertu dezaten. Anistasunaren defensan eitzindari izatea, eta, desde luego, inozokerietan ez erortzea. Kontrakotasuna handia dago, eta horren kontzientzia horretan egin behar dugu lana. Hori ahaztu gabe. Ega esmatzen duan. Txak, ez. Hola, ze txulo. Bien, kontakizuna ere bi kategorietan ordenatu dugu, ezta? Ekologia, hizkuntza ekologiaren printzipioei, etikei, balorei lotutako diskurso bat gaur egun lantzen duguna gizarteratzea. Ikuskera horretan, berdintasuna, aniztasuna, jasangarritasuna, zaintza, eta hor, bai ditugu, zerrendatuak 14 bat zer argudio, baina botako ditu batzuk, botatxearen. Euskara Nafarroako aniztasun eta beraztasun kulturaren isla da, Nafarroak anistasunari egiten dion ekarpen gorena da euskara, hemen bere lurraldean bakarrik egin dezake ekarpen hori. Ekologiaren ikuspegitik, habitat egokia eta nahikoa bermatu behar zaio Nafarroan euskarari legez eta baliabidez. Euskarazko ereduetan, gizartean dagoen anistasuna jaso nahi dugu, guztiekin partekatu nahi dugu gurea eta guztiena. Berdintasuna helburu, ekitateaz jokatzea eskatzen dugu, egoera zaurgarrian dagoenaren aldeko diskriminazio positiboa aplikatzea justizia egitea baita. Edozein nazio estatu proiektuen alde egiten duzula, anistasunen aldeko autoa da euskara sustatzearena, uniformizazioaren kontrako autoa da. Eta bigarren kategorian, bizikidetzan edo konzeptu horrenpean ordenatu dugu. Errespetua, elkartasuna, demokrazia, eta hor, gizartean gatazkak egotea naturala da, ez dugu zertan ukatu, Nafarroan gatazka badagoela euskararen inguruan, horien kudeak eta bide demokratikotik eramatea da gure ustez gakoa, errealitate soziolinguistikoak hobetzeko proposamenak egitea eta lan egitea zilegia eta onuragarria da, bertako hizkuntza izanik, herritar askok maitaturik, onuragarria da Nafarroan euskara osasuntsu egotea, gizarte hobea izaten laguntzen du, aberatsago, pluralago, inklusiboago. Demokrazian, errespetatu eta sustatu egin behar dira hizkuntza kultura gutxiagotuak. Herrikide guztion duintasunen aitortza baitira. Estatuek sustatu beharko lituzke hizkuntza ez-hegemonikoak ere. Eta konsensuak ezinbestekoak dira. Baina akordioak euskararen indarberritze bidean eraiki beharko dira. Bizikidetza, kultura eta hizkuntzen aitortzatik eraikitzen baita
inoiz ez ukaziotik. Bale, eta gu gogoeta horietan eta sakonduz, aldiro buruan izaten genuen zera bat, zer dago hemen pizkat ezberdina edo diskursiboki, eta hor ikusi duguna da garatuta hizkuntza aniztasunaren zera eta bizikidetzarena, halako argudioetan oinarrituta badagoela ohiko dikotomien ardatzak parametro berrietara mugitzeko, birkokatzeko, salbaltzeko aukera bat. Hau da, orain arte, estatu bat ala beste, Espainia zein Euskal Herria nazio bat ala beste, bueno, diskurso honetan badago ere uniformizazioa versus aniztasuna edo autoritarismoa, fascismoa versus demokrazia. Eta ikusten dugu hor badagoela zer jorratu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Oskar.